Bueno, naiz Jose Luis Korta, Elizondo, naiz Kaikuko entrenadorea. Bueno, Kaiku taldea bezala, da historia, Bizkaian historia handiko, ni kanpotik etorria naiz, baina nik ezautzen nun Bizkaian Kaiku ezautzen nun. Hori da netzalako Bizkaian Aurrena-Aurreneko klua. Arramundua asko aldatu da azkeneko urtetan, pixka dedikoa esan liteke profesionaletzea. Leheno arraunaiak etzuten ez kobratzen, dagoen zerbait kobratzen dute. Leheno klubak, traineroak, herrikoak ziren, ingurukoak, eta gaurko nian madazkau estrangeruak, galleguak, kantabruak, euskaldunak, naztuta pixka, ez da nuke, danetikan pixka dakau. Hori, baina beste gaintzen inbor da lehen bezalako trainerotan, ez da bezala ipurria batikan gorritzen dugu, ez da asko kanbiatu beste gaintzen. Arrolaien perfila, arrolaia danetikan dago, badale gazteak, baina bastante jende veteranua dago gaurko nian. Jende asko da bilarra munduan 30 urtetik gorakoa. Danetikan dago, batzuk iten dute lana eta honet etortzen dira entrenamentura, beste batzuk estudiatzean, eta batzuk momentuan lanik badabenak, baina danetikan. Baina arrolaia gehien esatu izan dugu beti 10 zortzi behatzi izan dira lana iten dutenak. Horretik esaten unik beti deporte gorra dela. Arrolaiak arraunean azteko zein behar dugun, gustatu mertzaio, gustatu, behar du deportia gustatu, probatu, etorri klub batera eta probatu eta gustatzen bali mazaio, azkenin hori da deportian. Behan nun sentitzen den lider, arraunean, hau odolean sartzen da. Eta hori behar du, probatu. Suertia, gure lan lango da, hori da, gure lan egiteko suertea. Zebitzeko, guri animatzen, gauz batutan asmatuko, bestetan ez dugu asmatuko, baina hori da, afizio atzetik guri bultzaka horrek asko, arrabaiak hori asko estimatzen dute. Apa Kaiku, bora Bizkaitarra!